Bienvenido a Euskal Politik, el podcast de actualidad política con tertulia, entrevista desde una perspectiva vasca. Soy Jon Koldo Arteaga y te animo a que nos sigas en euskalpolitik.eus. A ver, ¿qué ha roto? Gabon eta ongi etorriak Euskal Politikeko saio berri batera. Gure artean dugu Peio Salaburu, nahiko ezaguna den idazlea esango dugu, gaur egun, baina, bueno, Peiok ezagutzen ez duenari, bueno, da soziologia eta hizkuntzalari ikasketak egin zituen Deustuko Unibertsitatean, gero Euskal Herriko Unibertsitatean, eta Ameritako hainbat unibertsitatean, eta gero ogibideaz edo aritu zen Euskal Herriko Unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle modun. Gero izan zen errektorea, gaur egun errektorea horia, eta Euskal Ertzain oso. Gaur egun jubilatua, baina txiolaria eta idazlea. Eta gaur dator gure artean, bere liburu berria, panfleto bat, atzendoraren kontra, orkestera. Gabon Peio, eta gainontzeko. Gabon. Gabon. Gabon, Jon, Gabon. Unai, Josean. Gabon, berdin. Bueno, Peio, azkenean hobeda agian zuke orkestea zure liburua, oso interesgarria dena, eta hasteko agian azaltzeko zer esan nahi du atzendura? Atzendura da hitz bat bastanaldekoa. Ez gehiago, zehaztuko dut. Atzendura bera ez da bastanaldeko hitza. Atzentzea da bazkanan erabiltzen duguna. Atzentzea, atzendu hori da arrunta, ahaztu esateko. Eta hortik sortu dut atzendura. Atzendura oso gutxi erabilizan da, baina ikusten dut oso egokia dela, erabili da, oso egokia dela, eta hori da horregatik izenburuan bertan emana izan diot, erabilina izan dut, hitz hau zeren liburuak badu halako registro bat, tonu bat bastanaldekoa. Horregatik izan da kontua. Bai, zentzu horretan nik ikusi dut oso aberatsa dala, eta gero ibili naiz adibidez, hainbat hitz eta aditz azpimarratzen, gure lexikoa aberasteko eta oso polita eta gainera ulergarria zentzu horretan. Eta liburuaren tesia azaltzeko, zergaitik panfleto bat? Bueno, nahi hori azaltzeko esplikatu beharko nuke nola sortu zen liburu hau. Nola sortu zen nire buruan liburu hau. Ni nengoen pixka bat, egon naiz azken urte hauetan gauza asko irakurtzen. Behin jubilatzen zerenan horrek badu, bentaja bat, eta da beste mota bateko liburuak irakurtzeko aukera baduzula ez. Orduan iban eraman urteak eta urteak olako liburu desberdinak irakurtzen, eta aldiberan suertatu da, ezker abertzalean ikusi dudala aldaketa bat, itxurazko aldaketa bat izugarria. Egaro, aldaketak denok ditugu aukerak eta eskubidea aldaketak egiteko. Baina, behin A edo urteetan A esan, eta handik gutxira B esatera pasatzen garenean, gutxienez esplikatu behar da zergatik. Eta nik ezker abertzalean ikusi duana da, ez dutela azaldu. Orain dela urte askotan, orain dela gutxi arte, Gasteizko legebiltzarra parlamentilloa zen. Euskal Herriko eskualdeak, ez ziren eskualdeak, baskongadak ziren. PSOE fascista zen. Eta orain bapatean, PSOE sozialistekin eskutik. Ez dakit bide batez, ez dakit zeren truk. Espainiako gobernua izan da zapaltzailea. Historikoki zapaltzailea Espainiako gobernua izateagatik, hori zen arrazoi nagusia. Eta orain parte hartzen du. Ez zuzenean, baina bazteretatik parte hartzen du. Urteetan zehar ukitu ezin izan diren printzipioak eta balioak sartu izkigute burutik. Ezin dira ukitu. Horien artean, nire ustez, txarrena
presoekin, beren presoekin egiten zutela. Presoek ezin zituzten legeak ematen zizkien aukerak erabili, kartzelako egoera pixka bat arintzeko. Hori zintzen. Noiz aldatu zen? Mahai nazionala atxilotu zutenean. Orduan ja, hori desagertzen da. Orain dela gutxi arte, jendea hiltzea ongi ikusia zen, etzen arazorik. Bapatean ezin da inorere hil. Eta orain ja gertatu da ertzaintzarekin ere. Ertzaintza, eren egun arte, zen etxai amorratua, eta orain ja ez da etxaia. Karo, aldaketa hauek positiboak dira, dudagabe. Eta nik uste dut hori nik oso ados nago horrekin, baina nahi nuke esplikatzea. Zergatik orain dela 20 urte esaten zen gauza bat, eta zergatik orain esaten da kontrakoa. Badirudi dena eman nahi den ezker abertzaleak egin nahi duen urrats hori atzenduran oinarritzen dela. 1970etik hasi gutxi gora bera. Eta 2010 urteraino hemen ez da zer gertatu. Hor da, halako zaku ilun bat hori ezin daukitu. Hor ez da zer gertatu. Eta horrekin hasten dugu ziklo berri bat. Zergatik aurrera begiratu behar delako. Eta nahi guztiz bat nator, aurrera begiratu behar dugu. Baina kontuz, aitzineko orrialde irakurri behar da lehenik. Orduan, hone guztiak ikusi duan honek, sortu zidan deserotasun alde batetik, kezka bestetik, ezin egona eta haserrea. Eta orduan hasi nintzen idazten liburua. Besterik gabe, hola hasi zen. Hori izan zen iturria, hori izan zen abiapuntua. Horrekin hasi nintzen liburu idazten, eta liburua segidan idatzi nuen, egun batzuez idatzi nuen, ez dakitzen bat egun, baina egun batzuez lehenbiziko bertsioa. Ez zegoen kapitulurik. Nire azkeneko kalean dagoen bertsioan, badira kapituluak eta gauza, baina hori denak batek nahiko balu aztertu. Zergatik amaitzen den kapitulu hau eta zergatik hasten da beste hau hemen, nien izateke gai izango esateko. Izenburu asko sartu ditut gero, idatzi ondoren sartu ditut, ez izateko hain luzeak, baina liburuak ez du alde horretatik egitura akademiko bat, olako egitura jakin bat esateko begira. Hau kapituluetan hau esango dut, bestea ez. Dena dago segidan elkarrizketa bat balitz bezala, edo bakarrizketa bat balitz bezala, baina egiten dut dena zaharrena eta jartzen ditut izenburuak han hemen pixka bat arintzeko liburua bera. Zergatik, gure honetan atzendura hau, gauzak atzentzea, kontuak ahaztea ez da berria. Hau, orain ikusten dut nik inoiz baino garbiago, hala dugula, baina ez da oraingo kontua. Gure historia izan da, azkeneko urteetako historia izan da, atzenduran oinarritu izan da. Transizioan gertatu ziren gauza honitz atzendu ditugu, ahaztu ditugu, orduan eman zen agindua ahazteko, eta egina ahaztu nahi dugu, estatuak eman duen erantzun izugarria batzuetan ahaztu nahi dugu, eta toki guztietan, orduan, badirudi atzenduran ahazten dela, nagusitzen dela. Orduan, nik gaudena idazten nuenean, edo pentsatzen nuenean, aldi berean banituen liburuak irakurriak, ez gai honen inguruan, baina bai olako gaiak ukitzen dituzten ikerketak toki askotakoak. Orduan, atzenduraren kontuan iritsi nintzen konklusio batera niri gustatzen ez zaidana. Hemen bultzatu nahi den atzendura toki guztietan gertatu da. Historikoki toki guztietan gertatu da. Hori gertatu da Irlandan, nik hemen liburu batzuk emango ditut, nahi duenak irakurri, baina liburu horiek oso aberasgarriak dira. Liburu hauek ez dira ikerketa akademikoak guk hori ulertzen dugun gizan. Gehiago dira, niri izaten badidaten horretek, zer pasatu da Irlanda? Betikoa. Halako mendean hasi zen, halako sindikatuak izan ziren, ez. Nik ez dut hori egiten, nik egiten duena da, toki bakoitzean ikusi nahi ditut historia personalak. Eta orduan irausnarketa guztia, historia personalen gainean dago eraikia. Irlandan, zer gertatzen den, 34-35 urteko andre bat, 1932an desagertzen denean. Zein ozen. Bai, orduan hori, ez esan ezer ere, hori da, no digas nada gaztelaniaz,
itzuli dute liburua, Jean Convillen historia izugarria, historia beldurgarria. Baina hor datu pila bat ematen dira, han gertatutako egoeraz. Oso ongi dokumentatua dago liburua. Liburuak sariak izan ditu, horregatik oso ongi dago dokumentatua, eta gure artean, norbait ere, erreferentziatzat hartu izan diren pertsona batzuk horra gertzen dira erretratatuak. Jerry Adams horien artean. Jerry Adams izan zen Irako buruetako bat. Jendea hiltzeko aginduak eman zituena. Hau esaten dudanean, hau ez da iritzi bat, jendeak nahazten ditu iritziak eta datuak. Hau datu bata probatua. Eta liburuan ematen dira iturriak, nik hemen ez ditut aterako. Italian, zer pasatu da adibidez Calabresirekin. Calabresi zen polizia bat zen bere garaian 70 hamarkada horretan, Pinelli anarkista agertu zen hilda lurrean komisaldegiko leio batetik erori zela, eta norbait bota zuela, eta orduan eman zioten errua, jende guztiak Calabresiri, hemen bezala, Euskal Herrian bezala, norbaiti apuntatzen dionean behatzak agur, galdua da. Hori pasatu zen Calabresirekin ere. Esan zuten, Calabresi izan zen, hori egin zuena. Calabresi bota zuen leiotik. Calabresi hiltzaile. Eta orduan izan ziren, hainbeste intelektual horien artean, hau hola salatu zutenak. Hain hartan Dario Fo. Dario Fo gero Nobel sariduna izango zena. Hau, gero, epaiketa egin zenean, eta dokumentuak mahai gainera ekarri zirenean, ikusi zen hori etzela egia. Calabresi etzela egon han bulego hartan. Beste norbaite bota zuela, agian berak bota zuen bere burua. Ez dakigu, baina ez, behintzat Calabresi. Bere semeak aztari ezagun bata, berak kontatzen du hau oso ongi. Frantzian, gertatu zen baita ere, hemen badirudi, Frantzian naziak sartu zirenean, eta bitxiko erregimena sortu zenean, De Gaulle eta bidenak enpainatu ziren, pixka bat, erakutsi nahian, hori zela gauza bat, bueno, batzuk egin zutena. Osea, ez dela, frantsesak hor egon zirela kontra, eta benetan, haiek zirela bat ere nazien aldekoak. Baina, Schwartzek idatzi duen liburuan, Los Amnesicos, oso ongi ikusten da, hori ez dela egia. Oso berandu arte, Mitterrand izan zen, oso berandu arte, Mitterrandek eramaten zituen, edo agintzen zuen. Lore batzuk eramateko uartean dagoen hilobi batera. Eta han, urtean, ez da urrian, nahi zoroitzen egunaz, beti urtero eramaten zituen loreak. Eta hori, ohitura hori, eskuineko presidente batek hautsi zuen. Zirakek hautsi zuen, esan zuen ezetz. Mitterrand sozialista zen. Mitterrandek eramaten zizkion urtero, agintzen zuen, ohorezko mekitaldi bat egitea, horretan dagoen, uartean dagoen, hilobi horretan. Hilobi horretan Petain generala dago hilobiratua. Eta Petain generala naziekin kolaboratzaile izan zen, jende asko hil zuen, edo bere aginduz jende asko hil zen, eraman zituzten konzentrazio esparruetara, berak agindurik, eta bera, eriotz zigorrera, kondenatu zuten, ez zuten hil, eraman zuten isla horretara, eraman zuten bere familiarekin, eta han bizitzan zen, eta han hil zen. Eta hil ondoan, frantsesak, hain nazien kontrakoak, ara joaten ziren, frantsesen agintariak. Letonian, badira beste historiak, Kinsterrek kontatu dituenak, bere aitonari buruz, nola azten den nazi baten historiai aztertzen, eta ikustu bere aitona izan zela Letonian nazioien bultzatzailea handienetako bat. Holako historia badira Jugoslavia zaharrean, Eslavenka Drakulitzek kontatzen digu, nola gaina oso adierazgarria da liburua, liburuaren izenburua. No matarían ni una mosca, criminales de guerra en el banquillo. Hau oso adierazgarria da, zeren bere teoria da, holako astakeriak egite dituztenak, eta hauek dira serbioak, jende pila bat hil zutenak, serbioak ziren, jende pila bat hil zuten, eta Jugoslaviako eskualdoietan mirestuak ziren. Esaten digutinan hemen gu gara kalearen nagusiak, beti kaleak gureak dira, kontuan izan behar da, ja horrek zerbait esan nahi duen edo ez. Batzuetan bai, baina beste batzuetan kontuz. Hauek, hor, Drakulitze kontatzen ditu 3 lagunen historia,
hauek izan ziren hiltzaile batzuk, jende askori garbitu zuten, eta jendeak miresten zituen. Han baziren astero, ez bazen, edo egunero ez bazen astero manifestazioak hain alde. Ezin izan zituzten epaitu. Eta Lahaiara eraman zituzten epaituak izatera. Han kondenatu zituzten hainbeste urtetako kartzeletara. Bueno, olako gauza asko daude eta olakoak ikusten liburuan kontatzen dira. Liburuan badira denetara izango dira 100 aipamen baino gehiago, esaten duena zerbait, baina horrek aipamenak ez dira, aztertu dut puntua honek ez, esaten dut pixkat zer gertatu den, esaldi batean, parrafo batean besterik ez. Atzendura, hala ere, atzendu, toki guztietan, atzendu nahi da, hau begiak itxine ditugu, hau ez da gertatu, ez da neutroa. Gauza batzuk bakarrik atzentzen ditugu, ez besteak. Petenen hori ahaztu zen, eren gauza asko ahaztu ditugu, izugarriak izanik. Zer, karo, ez da erraza gero, dantzatoki batetik atera, errege bezperan, atera, eta ikuste auto bat badela geldituan, eta auto gainean badela norbait volantean eroria, eta egotea volantea 27 minutuz jotzen, eta inork ezer ez esatea. Hori ez da normala, hemen gertatu da. Hemendik pasatzen dira, bestaldera, Biarritzera, pelikula bat ikustera Irugazte eta desagertzen dira. Ez dakigu ezer eraietaz. Hori ez da normala. Hemen gertatu da. Irugazte Kantabriakoa joaten dira Roketasera eta han Guardia Zibilak hiltzen ditu eta desagerrazten ditu. Saiatzen da desagerrazten. Hori ez da normala. Hemen gertatu da. Orduan, olako gauzez betea dago liburua, pixka bat, janzteko, pixka bat emateko indar handiago ahaztura hori eta ikusteko nola ahazten dugun. Hemen ahaztu dugu demokraziak amnistia eman zuen. Amnistia dela eta atera ziren kartzelatik, atera zen inbeste jende eta frankistei barkatu ditzaizkien beren eginak. Norbaitek eta ontara noa, atzendura honek badurako beti sistematikoki galtzaile bat, beti dira galtzaileak dira biktimak. Norbait oroitu zen momentu hartan frankistek utzitako biktimez. Oroitu zen norbait momentu hartan etakoek, kartzeldik atrako ziren etakoek utziteko biktimez. Ez. Urtea geroago gauza bera polimiliekin. Eman zuten, prensa aurrekoa, eta esan zuten, ja nahikoa da. Orain arte egin da, baina hemendik aurrera ja ez. Eta horri esker, Rosonek egin zituen konponketak Andresekin eta Onindiarekin eta zuten, hauek libru geldituko dira. Norbaitek galdetu zien biktima haiei, haiek utzitako biktimei, poz honekin konforme zeuden. Norbaitek hori pasatu zion norbaitik burutik? Ez. Biktimak dira galtzaile. Eta segituko dute, galtzaile izaten segituko dute, non eta ez diren betetzen 3 baldintza. Bat, egia jakin behar dugu. Eta askotan ez dakigu egia. Egiak eskapatzen zaigu. 2, justizia egin behar da. Ezin da justiziarik egin, egia ez baldin badakigu. 3, garantiak behar ditugu berriz ere ez gertatzeko. Eta nik ez dakit, ez du bateragi baditugun garantia horiek. Ikusten duanean, gobernu batek domina bat ematen diola intxaurrondoko Galindori, adibidez. Hori esatea da, astakerak egin ondoren, bera, tori domina bat, oso duzu. Hori da mezua, azkenean dagoen mezua. Baina mezu bera dago, korrikan ateratzen direnean, hiltzaile batzuen argazkiekin korrika. Hori ere, mezua da, esateko, zauden ongi dago. Ez, eta nik horrek sortzen dit, sekulako kezka. Zeren hauen egile guztiak, hori da beste ezaugarri bat, sistematikoa, eta hau da, Drakulitzek hau oso ongi, ez dakit, argumentatzen du, dira, ez dezagun pensatu, horako gauzak egiten dituztenak, monstruak diren, ez. Jendarrunta. Oso jendarrunta da. Zuek eta ni bezalekoak. Hori, ala da, gu askoz ere poza geldituko ginateke, monstruak balira. Orduan monstruak balira, karo, monstruak ditute, besteak ez egin. Ez, kontuz, Hau, egoera etorrizkero,
edozeinek egin dezake. Hori guzti isildu nahi da. Kanpoan isildu den bezala, hemen ere dena isildu nahi da, ziklo berri batera pasatuz. Claro, oinarri etikorik gabeko ziklo berria da. Hola egiten badira gauzak. Ez digut esango zergatik gertatu zen, ez digut esango nork agindu zuen hori guztia, ez digut esango nork zuen erantzuna, ez digut esango adibidez ziklo berrian gaudela eta orain denak hemen adiskideak zergatik baztertzen dituzten sistematikoki nanklarezkoak, horiek eman zuten pausua, horiek izan ziren lehenbizikoak, ala ere ez dituzte ikusi nahi. Ez du etikarik, aldaketa honek ez du etikarik. Nien haute konbentzitzeko behar ditut gauza askoz ere zehatzakoak, argiagoak. Bueno, aipatu nahi dut puntutxo bat besterik gabe, normalen ez baita ageri liburuetan, eta orain liburu honetarako ikusi dut, baina erderazko bertsioa landu duanean gehiago. Harritu nagoen gauza bat aurkitu dut irakurketa hauetan. Eta da, atzendura horren azpian, badela, historiagileek atzentzen duten beste puntu bat. Eta da, olako egoretan, hemen ez dakit, ez etaren kontuarekin, gerrarekin dudagabe, baina ez dut uste hori gehi gaztertu izan denik, gerrarekin bai, eta batez ere mundu gerrarekin bai, da jendeare Andreen bortxaketak. Andreen bortxaketa sistematikoak gertatu ziren Berlinen, ni gomendatzen dut Una mujer en Berlin, liburua, eta hori sufritu zuena kontatzen du, baina badira beste asko, hori bortxaketa sistematikoa nola egiten duten, gerraren parte bat bezala, gaur egun gertatzen da Palestinan, eta gertatzen da leku askotan, gertatzen da Libanon, seguru naiz ez dut inolako zalantzarik. Bortxaketa sistematikoa, eta horretaz, hori gutxi aztertua izan da, baina badira tesiak eta badira kontuak. Nik ikusi ditut, eta milaka eta milaka Andre bortxatu zuten. Milaka. Eta bortxatu zen batez ere, eta hori da gehien ikertu izan dena, bortxatu zuten armada gorriak ekialdetik sartu zenean. Baina ez armada gorriak bakarrik. Amerikarrek bortxatu zuten, frantsesek bortxatu zuten, inglesek egin zituzen bortxaketak. Hori dokumentatua dago, oso ondo dokumentatua dago, eta kontatzen dutena, nik lekuko asko irakurri ditut, kontatzen dutenak harritzen hau zeren da, gaur egun Giselle Pelikotek kontatzen duen gauza bera. Hitz berberekin. Hor, badirudik kalkatua dagoela. Esaldi berberekin. Horrek badu beste ondorio bat, eta ondorioa da suizidioak ekartzen dituela. Milaka eta milaka lagunak hil zuten. Bueno, alde batera utziko dut hori. Edan zeo zer. Bai, joan behar dut, lasai. Honekin ere, aipatu nahi dut beste gauza bat, eta da, batzuetan, oroitarazi nahi ditugunean gauzak, oroimen selektiboa dugula, oso selektiboa dugu. Hemen denok ezagutzen dugu, denok adimadetik aurrera, denok ezagutzen dugu, zer gertatu zen Salvador Putxantikekin, adibidez. Baina hor, denok ahazten dugu, horrek oso historia polita da, Salvador, bueno, polita, kuriosoa da, Salvador Putxantiken historia, gauza batengatik. Batengatik, eta aipatu besterik ez dute egingo, inor ez da oroitzen, bera hartu zutenean, tiro bat atera zelan, gertatu zela, eta polizia bat hil zela, Francisco Anguas, eta egin den azterketari sakonenean, Calderonek egin du, hasta el último aliento izeneko liburuan, hor berak egiten du argazki bat, polizia honena, enaiz hartuko, oso zinemazalea, frantses zinemazalea joaten zen bere enguzu batekin, Frantziako Truffauten pelikulak ikustera, bueno, enaiz hor hartuko. Kuriosuena da, normalan Salvador Putxantiki buruz ohoratzen dugunean, eta haren alde gauza asko egin dira, inor ez da oroitzen polizia honetaz. Salvador Putxantik hila eta polizia hau hila eta Salvador Putxantik zauritua, biak auto berean joan ziren ospitalera. Auto berean eraman zituzten ospitalera. Handik, 4 urtera, Francisco Anguasen amak bere burua balkoitik bota zuen. Sevillan.
Honetaz eskara, hau ez da existitzen. Orduan da, oroimen selektibo hori, ez? Borobiltzeko historia, ze historia oz komplikatua dira benetan, borobiltzeko historia, kutsatik ekin batera, atxilotu zuten José Luis Pons. Movimiento Ibérico de Liberación. Mileko militante bat. Bere aita fascista zen. Honen, fascista bat, egona zen, Errusiaren kontra hor borrokan, fascista zen. Bere aitona, republikanoek fusilatu zuten. Ordan, aitona republikanoek fusilatua, aita fascista Errusian barna, semea Milekoa. Hartu zutenean, aita joan zen semearekin hitz egitera, eta esan zuen, berak lagundu, nahiz da ultra eskuindarra izan, lagunduko ziola. Eta berargin zegoela, jakin zuen, txikiren ama, Barcelonan zegoela, Katalonian zegoela, txiki epaitzen ari zirelako, eta pensio bakan zegoela. Eta orduan, eskaini zion bere etxea, txikiren amari, joan zedin bere etxera, irauten zuen bitartean, epaiketak irauten zuen bitartean. Etxera eraman zuen, berak ordaindu zuen, fascista honek ordaindu zuen txikiren hilobia eta sortu ziren gastuak, ona zarautzaldera ekarri zuten arte. Ez nahi dut nola lotzen diren historiak, edo hau anekdotikoa da guztiz, baina nola lotzen diren historiak. Bueno, nik, hau den esanik, gauza pare bat nik uste dut liburua inkomoda da, ezerosoa da, gogorra da. Inorek ez du ongi pasatuko liburu irakurtzen. Hori aldez aurretik diot. Liburua ez erosoa, eta ni badakit ez erosoa. Baina beharrezkoa da horrelako hausnarketak egiteak. Bueno, ez dakit, nik uste dut personalki, hobeki, biziko ginatekela, olakorik irakurri gabe, baina hor galtzaileak izango lirateke, gauza hau eta zoritzen ez bagara, galtzailea biktima dira. Gure artean esango dugu, gutxi dira. Ez du gara traba. Edo guztiok. Orduan, pasa... Edo guztiok gara galtzaileak baita, ez? Biktimak baldin badira, hau ordaintzen dutenak, gizarteak berak ordaintzen du. Denok ordaintzen du, azkenean. Eta hau kontuan izan gabe, ezin da urrunago joan. Pierre Adrianek idatzitako liburu batean, Hotel Roma, honek kontatzen ditu Cesare Paveseren azken egunak, Hotel Roma izeneko toki batean Turinen hil zuen bere burua, eta berak esan du nola pasadan, furgoneta batean ikusi zuen letrero bat. Argien herrian, Frantzian, Argien herrian, amnesia suizida. Liburu hau, esan duan bezala, dena, segidan, idatzi dut, ez dakit zantolaketa duen, kapituluak, nik ez dakit, ez da analiza akademikoa, ondo funtsatua dago, ondo dokumentatua dago, zergatik idatzi duan euskaraz, nik uste nuelako, hau, barnean dagoen norbaitek kontatu berzuela. Eta nik horregatik, hori izan da, nire argumentu nagusia izan da, nire lan gehienak euskaraz daude, baina hau, bereziki nahi nuen euskaraz egin, lehenik, uste dudalako, benetan, hau barnetik kontatu behar dugun zerbait dela. Eta, hautatu dudan forma, izkeraren forma da, Baztan, Lapurdi, Basenafarreko, estilan, horrek pixka bat liburua, igual batzuei pixka bat, zailago egingo zai ez dut uste, zeren beti saiatzen naiz hitz bat baldin bada, esan molde bat baldin bada beti, ulertzeko moduan jartzen saiatzen naiz beti. Liburu honek, irakurtzen baduzu, entzuten ari zaren norbaitari baldin bada entzuten, irakurtzen baduzu, barna astinduko dizu. Eta gainera, txarrena, nik hauek kontatzen dizu, baina ez konponketarik. Kontatu egiten du, besterik gabe. Ni jakingo banu nola konpondu guztia, igual beste zerbait esango nuke, baina ez dakit. Inor bex ez daki, Peio. Bueno, placer da, hemen zu eukitzea. Nik onartu behar dut, hombre, Jon bueltatu da, ez dakit, entzuten da, ez? Bai. Vale. Dinot, onartu behar dudala, oindik ez dudala irakurri, baina gustoko hartuko dut, hori lehenengo eta behin. Bai gustatuko litzaidake galdera bat zuri egitea. Egon naiz, dena den, ikusten Xabier Euskitzek egindako aurkezpena, liburukoa.
Eta, bueno, botatzen ditu esaldi edo, olerki edo, erreflexio batzuk, gogoeta batzuk, bueno, idatzle famatuenea. Eta hoien artean botatzen du bat, esaten duena, García Lorcarena, atxendura, eriotza isila dela, esaten duena. Eta gero bestaldetik botatzen du beste bat, kontrakoa izan leikena, atxentzeko, bueno, hau da Salomov, nik ez dute ezagutzen, baina, bueno, Salomov ere, eta esaten du, atxentzeko duen gaitasunean, oinarritzen da izakiaren bizi iraupena. Zeinekin geratzen zara? Nik uste dut biak ulergarriak direla. Jendeak olako egoeretan jendeak asko sufritu duenean, olako egoera bortitzak izan dituenean, jendeak isidu nahi du, ahaztu nahi du. Hori da oso sistematikoa da. Nire ustez hori apurtzen duen gutxinetako bat da Primo Levi. Primo Levi izugarri izan zen Primo Leviren historia, eta berak kontatzen duenean. Gero, garai hartako historiak ere, orain ari dira ateratzen. Orain, ari dira ateratzen, berrikatzera dira 3-4 liburu, iaz eta horrek urteetan, eta hango protagonistak, konzentrazio kanpoetako protagonistak, orain hasi dira hizketan. Askotan, bat norbait bortxatu izan baldin bada, urteak pasatu ondoren, hasten da hori kontatzen. Kalkulatzen da 18 urte behar izaten direla bataz beste. Kalkula hau ez dakit alako izango da, baina urteak behar dira. Ez da gauza arronta. Orduan, denok dugu joera, olako gauza gertatzen direnean, isildu, ahaztu, atzendu, eta segi dezagun aurrera. Eta nik hori ulertzen dut. Uste dut ala ere, kanpotik, uste dut hau honi buruz hitz egin behar dela eta esan behar dela. Nik ez diot sekulan eskatuko biktima bati berak nahi egin ez duena egin dezan. Hori beste kontu bat da. Kanpoan duguno, gaudenok, nik uste dut beharra dugula hau horitarazteko, esateko dizu kontuz. Hau ezin da gaztu, hau gertatu da. Ordan nik ulertzen dut biktima batek esatea gure bizitzeko, gure erroetan dago, bizi nahi badugu atzendura sartua, baina horrekin batera, ez atzendurarekin ez dugu etorkizunik. Orduan, biekin gelditu behar dut, bakoitzak badu bere karga. Jon? Nik uste dut, zu saiatu zaitezkela gertatu dena ahazten, baina iraganak ez zaitu ahazten. Adibidez, 1945 nazismoak gerra galdu zuen, eta egia da, Europan bakarrik geratu zirela frankismoa eta Portugalgo erregimena lerro horretan, ultraeskuinekoa. Baina fijatzen bagara, handik 35 urtera, Frantzian, Le Pen heldu zen hauteskundeetako azken fasera, lehiatu zenean Chiraken kontra. Horrek zer esan nahi du? Fasismoa ez da desagertu. Italian berdin, Liga Norterekin eta hori harinagokoa da. Esan nahi dut, nik uste dut, zehatu gaitezkela gertatuako ahazten, baina hor badago, ez dakit zelan esan, jarraipen historiko bat ezin duguna ahaztu. Eta, barkatu, ez gaituena ahazten. Eta beste adibiat emango dut, zuk Peio esan duzu, ezker abertzaleak esaten duela, sortuk esaten duela, hemen ez dela zer gertatu, eta ni ez nago horrekin adosta, esango du zergatik, Adibidez, Arkaiz Rodríguezek udan esan zuen, Txiki eta Otaegiren fusilamenduaren urte hurrenean, esan zuen, hemen gaude, 50 urte geroago, haien banderekin eta ametzekin, askatasun, grinarekin, eta herri gogo berberarekin.
Horrek zer esan nahi du? Hor egiten dutela olako jarraipen bat. Zein da kontua? Euren iraganaren irakurketa guztiz zelan esan, pertsonala egiten dutela edo komeni zaiena, eta horra ebidez oso kuriosa da, ze aipatzen dute askotan, etako presoek eduki duten sufrimendua, baina sekula ez dute aipatzen eurek presoiek ere egindakoa, orain hasi dira aipatzen eta eskertzekoa da, orokorrean edo zehaztasunik egin gabe, baina eurek jarraitzen dute eta ikusten da, ikusia korrikan eta ikusten da beste hainbeste lekutan, eurentzat oraindik ere erreferenteak dira. Orduan, ni ados nago ezin dugu ahaztu, ez bakarrik ez egurako komeni, baizik eta askok ez dutelako ahaztuko egongo dira isilik, eta aukera dutenean iragana salduko dute, berriro ere, euren iragana justifikatzeko, euren bura justifikatzeko, eta gobernu eta poderera heltzeko. Bai, ados guztiz bat nator. Nik gauza bat esan nahi dut, nien naiz historialaria, honek eman dezake impresioa historiako liburu bat dela, ez da historiako liburu bat. Hori azpimarratu nahi dut, nien naiz historialaria. Orduan, hau da, hausnarketa bat besterik gabe. Hausnarketa bat egiten duena gauza askoren inguruan. Eta salatzen dut hain zuzen ere, Jon, oraintxe bertan zuk salatu duzuna. Hori da salatzen duena liburuan denbora guztian. Nik uste dut aldaketa horretan, badela itxura ziklo berero batean gaude, ahaztu dezagun, ahazten dugu parte bat, zen gerrako ondorioak, gerrako garaiak horretaz oroitu behar dugu, baina ez gero gertatutakoaz. Orduan, nik uste dut ahaztu nahi dugula, baina gero eskapatzen zaie. Batzuetan eskapatzen zaie, nola hor aldaketa honetan nola ez dagoen etikaren errestorik ere, olako gauzak eskapatzen zaizki, zuk oraintxe esan duzuna, eta beste askotan gertatzen dena. Nik ez diezinezten, orduan ez diezinezten gauza behenatik, olako gauzengatik. Eta gero bada hor da gabe, nolabait ere, historiaren parte baten bereganatze bat. Inork ez daki, txiki, hil izan ez balute, non egongo zen orain. Inork ez daki, inork ere. Haiek, sartzen dute beren soka historia horretan. Inork ez daki, txikirekin egon zirenak komando berean aspaldi utzi zuten. Batzuk, aspaldi zuten. Orduan, guk ez dakigu, ez dugu eskubiderik inoren hildako norbaiten izena gure ganatzeko. Eta ez dateko hemen egon zan, ez dakizunala ez, baina bere momentuan egon zan hemen Jose Manuel Bujandak. Claro, era zaren izan. Gauza berak ezan zuen, eta berarekin batera ibilitakoa zan. Eta, auskalo, non egongo zen. Hori nuen buruan, bai. Bai, suposatzen dut. Barkatu, Unai, eta referentzia bat gehiago jartzearren. Peiok aipatzen du Jose Enrique Ondoren liburua, Matxinada versus Auzolan, eta gure artean egon zen ere. Baita. Bai. Atzo egon nintzen beste olako orkez bat egiten, tan zegoen Josean, bai. Nik uste dut bebai, Peio, eta barkatu, Josean, oin emongo dizut txanda. Nik uste dut, azkenian bebai, ez bakarrik biktimak, baizik eta biktimarioak, eta azkenian apurbet onartu behar dut gorroto hartu doala hori biktima hitzari, ze askotan ikusten doalako, hori guztiz manoseatzen dala, manipulatzen dala hitza, batez be espainaldetik edo, eta ez dut gustoko. Baina bai onartu behar dut, eta pentsatzen dut bai, ez bakarrik biktima, baizik eta biktimarioen aldetik bai, beharrezkoa dela oroimen selektibo hori mantentzea. Baina ez bakarrik kontakizun politiko bat egiteko, baizik eta aurrera jarraitzeko. Ze ni askotan jartzen nahi zeuren buruan, eta ez da batera erraza izango horrelako gauza batekin aurrera egitea, dinot. Pertsona bat hiltzea, denbora pasata, zure baitan, zer dozu, zer pentsatzen dozu, horrelakoak nik bebai uste dut
badaudela biktimarioen kakotzak jartzen ditute, bueno, edo kakotzak enduko ditut bai, baina, bueno, biktimarioen buruan zer egongo da ba? Askotan memoria oroimen selektibo hori beharrezkoa da, edo pentsatzen dut nik beharrezkoa izan behar dela aurrera egiteko. Ze bestela nola iten dozu, nola biziko zara zurekin? Nik uste dut, hoien artean, denen artean bezala, psikopata batzuk ere egongo direla. Eta hoiek ez dute horren beharrik, ez nahi dut psikopatak hor distantzia, ez du emoziorik, ez du, baina jende arrunta ere bada. Eta jende arrunta nik egon naiz bat baino gehiagorekin, eta oroitzen naiz batek esaten zidana, ez. Pello, ez duzu idearik ere, zer den norbaiti tiro bat ematea, hiltzen dela ikustea. Hor, beste gauza bat gertatzen da, mundua hori esaten zidan berak, eta berak egina zuen hori, Orduan nik uste dut, hori nahita, hori da beti eramango dan zama esaten zuen, gainean eramango dan zama da, nik uste dut hori oso ulergarria dela, ez? Hemen, jende asko uste dut, jendanitz sartu dela, etan sartu zela, inguruaren eraginak, izan duela piso handia, zarantza da, inguruak hori izan duela piso handia, baina ez dezagun ahaztu gauza bat. Azken urratsa beti personala da, beti. Eta hor bada zerbait, hori ematen duzunean, hor gurutzatzen duzu, halako muga, ikusten ez den muga bat, eta horrekin markatu gelditzen da zure bizitza. Eta ni naiz harritzen, norbait bortxatua izan baldin bada, hori ahaztu nahi du, norbaitek, beste norbait, hil baldin badu, hori ahaztu nahi du. Hori pentsatu nahi dut. Beste kasu batzutan ez, beldur naiz ez. Bueno, beti horrelakoak entzutean beti etorten jate burura Kentzazpiren abesti bat. Eta bueno, ez dakit, ez da gauza arraz bat izango, baina azkenian, karo, zuk hitz egiten dozunean pertsona batekin eta horrelako gauza bat, bueno, bizi izan duena edo, Kentzazpiren abestia dino maite genituen gauzengatik erori zirela preso, baina nik bebai ulertzen dut eta bat egiten dute zuke botatakoarekin, ez? Askotan hori aitzaki moduan botatzen dutelako edo botatzen dutelako. Esango dut horrela, ze ja enfangatzen naiz gehiegi eta ez dut nahi. Ez dut nahi, barkatu baina ez dut nahi. Baina, Josean? bueno, barkatu, Josean, txanda. Bueno, yo poco, como te tuve la ocasión de poder escucharte en esa maravillosa comida que tuvimos, pues bueno, ahora tengo la oportunidad de tratar de mejorar un poco mi euskera escuchándoos, pero sí que yendo por ahí, y aunque algo lo has adelantado, por lo menos me lo ha parecido, claro, lo has querido escribir en euskera, y yo estoy esperando a que esté en Cervantino Batua. Y también la pregunta aparte es ¿por qué primero en euskera? Y bueno, luego también si tenías pensado, aparte de en castellano, que cree que, vamos, ya sabía que sí, si habías pensado darle una vuelta y hacerlo también en francés, para esa parte del país que está al norte y que muchas veces nos olvidamos de ella. Hacerlo en euskera lo he hecho porque pensaba que era necesario que esto lo contase alguien en esta lengua. Que lo contase alguien porque, por desgracia, el euskera se une demasiado a una determinada manera de pensar. Y yo creo que en euskera cabe todo el mundo. Y esto es algo que con frecuencia algunas personas olvidan. Entonces yo quería dar a entender que se pueden contar en euskera cosas que se salen de lo normal, por decirlo de alguna manera, por decirlo de forma simple. Esa fue la razón, una de las razones. La otra razón es que yo habitualmente escribo en euskera. Entonces,
Pero bueno, ahí pesó esa razón. Cuando me puse a escribir, pesó esa razón, le puse el título panfleto, porque me parecía que esto tenía que ser un panfleto, y luego pues ha ido cambiando y tal, pero no, yo creo que mantiene un poco cierto tono de panfleto, ¿no? Esa ha sido la razón. El tema de la edición en otros idiomas está complicadísimo en estos momentos. Hacerlo en castellano es complicado, muy complicado. Si lo quieres hacer fuera, ha habido una editorial que me ha dicho que sí, y bueno, pues estoy esperando las pruebas ya. Y en francés la verdad es que ni se me ha pasado por la esto, porque no sé, eso supondría poner parte de otro planteamiento muy distinto, y no sé si desde luego si hay alguien que quiera hacerlo, yo no va a tener más que todas las facilidades por mi parte, claro. Pero bueno, las cosas están como están. Yo por mi parte, bueno, pues agradecerte el testimonio, el trabajo y sobre todo otra visión frente a estas versiones oficiales que tenemos o que parece que son las únicas o una suerte de reescritura de lo que ha ocurrido que me parece fundamental, ¿no? Me parece fundamental, seguir manteniendo por lo menos no sé si una luz o una visión o para contar que lo hablábamos, ¿no? Es decir, cuando se intenta blanquear una suerte de pasado o incluso cuando en el pasado se alude, ¿no?, a la violencia de ETA casi como una suerte de lucha por la libertad o incluso de lucha antifranquista, ¿no? Siempre con un marchamo de blanqueamiento a esa actitud, que luego, al fin y al cabo, lo que se pretende es hacer una enmienda a la totalidad, no sé, perdón, un blanqueo a la totalidad, ¿no? Por eso un poco, ¿no? Yo creo que lo hablamos en su día y es un poco reafirmarme, ¿no?, en esa visión en la cual pues la banda terrorista tuvo el mismo objetivo político desde que nace en el 59 hasta que se deshace en el 2012, que es esa revolución que nos lleve a un estado totalitario, marxista por supuesto, donde luego en todo lo demás va ahí. Entonces creo que eso no entiendo, y eso es algo que no se ha jurado en absoluto. Yo creo que ese cambio, que es aquí va la pregunta, perdón, un poco por la reflexión en vez de pregunta, donde tiene que ser pregunta y no reflexión. Eso es un poco lo que va ahí, es decir, que hay un viraje ético, político de realmente reflexión, o simplemente es una estrategia táctica esperando mejores momentos para la hora de buscar ese objetivo último, que no deja de ser la implantación de un Estado totalitario. Ya, bueno. Sí, no sé qué responder. Yo creo que eso, no, estoy de acuerdo con lo que planteas. Además, todos los documentos, bueno, las paradojas que se producen. No voy a decir contradicciones porque la palabra contradicción yo creo que serían tantas que al final todo sería una inmensa contradicción. Pero hay paradojas curiosas, ¿no? Que estén diciendo lo que estén diciendo y firmen un acuerdo con regímenes totalitarios. En fin, es que hay cosas que no me acaban, que no entiendo, no sé. Pero vamos, yo no... Gauza pare bat, nik uste dut, Joseanek esan duen buruz, nik uste dut gaur egun mundu horretan inor ez dagoela arma bat hartzeko prest. Nahiko sufritu dituztelako armak, eta seguru nago euren oinarri sozialek 2011an baino lehenago apurtu zutela bide militarrarekin, esan dezagun. Ez bakarrik, ez dut uste bakarrik denik kontu taktiko batengatik nik uste dut askok ere apurtu zutela ez dakit etikoki nik uste dut badagoela nola baiteko disonentzia kognitiboa. Alde batetik, maite genuen defendatza baita gironin ginen preso, baina bestetik ikusten zuten, akatzen zutela, bere lagun baten osaba, oso majoa zena, eta benetan bai pesoakoa zen, baina tipo majoa eta ez dakizan esan, auzo alkartean laguntzen zuen, horiek ere ikusten zuten hori. Nik uste dut horrek ere eragin auki duela. Espainiako eskuinean frankismoarekin gertatu zen bezala. Eta nik uste dut sortuk egiten modu Pepe egin duen ibilbidea, hemendik 10 urtera bihurtuko dela
alderdi sozialdemokrata bat, Eskerra Republikana den modukoa. Daukan iraganekin aukita. Eta gero beste kontu pare bat, Peio eta Unai, lehenengoa, eta Josen, hirurak, nik uste dut oso importantea dela frantsesera itzultza eta zengu zergatik. Bai Ipar Euskal Herrian, bai Frantzian, etako militanten irudia apur bat idealizatuta dagoelako. Ipar Euskal Herrian zergatik. Eurek bakarrik usutelako Ipar Euskal Herrian galen jarduna, torturak, eta hor bizi direnak hemendik ihes egin zutelako, eta kontakizun hori baino ez daukate, baina nik ez daukat oso argi etaren biktimen kontakizuna heldu zaiela. Zeni Ipar Euskal Herrian egon nahi zenean, sentsazio hori eduki dut. Eta egunkaria hartzen dudanean, bai. Bai, eta hori Baionara joaten zenean, Baiona tipian ikusten da paretetan. Zer irudi daukaten. Eta zer erraza den, oraindik ere etaren banderak hor ikustea, edo presoen argazkiak. Bai. Eta amaitzeko, Unai, nik uste dut, eta hau da nire gauz orokor bat, eta lehen Peiok eta Josenek esandako gauzatxoekin lotuta, Kezazpiren abestia aipatu duzu, nik uste dut, hemen jente askok erabili duela sentimentalismoa, borroka armatua, edo etaren jarduna, justifikatzeko, usteko, eta jente asko erakartzeko. Ze polita den esatea maite genuen gaitik erore ginen preso, jo gintuzten, torturatu gaituzte, eta zeitzusia den gero aitortzea, bitu eske, atxelatu zaituzte, herriko dendari bati, tiro bat eman zeniolako pepeko zinegotzi izatea gaitik, eta marrein hori bezala. Ez hori da beste gauza bat, orduan. Nik uste dut, irudi idealizatu hori erabile egin dela, apur bat, zuritzeko jarduna, ze gordinean kontatzea zer egiten zuten, adibidez, orain dela 20 urte, 30 urte, ez zuelako inor konbentzituko bide horri eusteko eta bide hori babesteko. Abestiak jarraitzen du bai, Jon, eta esaten du horri idatzi dut gainera. Eta gero ez genuen, ez zenuten, iraultzaren borrokatik apartatzen jakin. Eta hori da laburpena, baina Peiok esan dauen moduan, azkenean erabaki pertsonala da hori. Izan leike sartia, baina azkenengo erabakia zeurea izango da, eta ez besteena. Baina beste gauza bat da hori eta Peio. Unai, gauza bat, entzun. Erabaki pertsona da, baina mundu horietan oso itxiak direnak eta tentsio handikoak oso zaila da erabaki errazional bat hartzea. Ze hor, utzi egiten baduzu, baztertuta egon zaitezke, zuen lagunak utz ditzakezu baztertuta, familia, ez da inerraza. Eta horregatik, Nanclareseko bihartu zutenak, baztertu zituzten eta oso osertak izan ziren. Bai, Peiok esan dauen moduan, eta presoak izan dire baita, eta bide berea egin zut, bide berekoak, baina hasiera batean haiekin hasi izan dana. Bai, horregatik... Baina hori horrela izatian edo, gainera seinalatuak izan dire. Beraz, hor sartzen da beste historia bat erditik, Unai, baina entzun, nik esaten duena da, oso olako munduan erabaki pertsonak hartzea ez da hain erraza, batez ere, mundu erdiak erdistetan dagoelako, tentsio handia dagoelako, eta nahazten direlako kontu pertsonalak, emozionalak, politikoak, gauza asko nahazten dira. Horregatik da inzaia apurtzea. Eta horregatik ere meritu handia daukate, Nanclareseko bidea hautatu zutenek. Hori esan nahi dut. Baina hor ere, ulertu behar da, oso zaila dela, eta jende asko aukeratu dela jarraitzea, baina barrutik aldatzeko egoera. Eta hori egiz, Imanol Buruaren liburutan ikusten da, ze hor, badago, gehigarri bat, non jartzen duen, ezker abertzalearen barruan, zelako onarpen auki duen borroka armatuak, ez dakit zenbat urteko epetan, baina ikusten da, momentu batetik aurrera, batez ere, Al-Qaedako atentatuen ostean Madrilen, jenteak ere barruan ere, ez zuela bat egiten, eta gainera hori ikusten zen, eta kideak, eta hori Buruaren liburuan gertzen da, eta kideak etxe bila ibiltzen zirenean, gero eta jente gutxiagok usten ziela aterpe bat. Eta, jente askok hori ere aukeratu zuen barrutik apurtzea. Eta amaitzeko honekin, eta txaparekin, Inigo Alaire erantzuteko nik uste euskarak denerako balio duela,
Euskaren historiak erakusten duela, Euskara erabili dela bai Frantzia eta bai Espainiako bantasuna sustatzeko eta indartzeko, horregatik nik uste dut bai Euskarak gazteneak bezala edo zertarako balio dezakela. Gauz honetarako eta txarretarako bai. Hor, aipatu duzuen puntu batean, nik ez dut esan duzu ez dela gertatuko berriz ere. Esan dut, ez duela hemendik, hori hemendik urte batzuetara izango dela talde sozialdemokrata hau, ez dakit zer. Bueno, a ver, ez dakit gertatuko den, edo ez. Norbaitek norbaiti pasatzen zitzaion burutik Trump bezaleko bat inoiz iritsiko zenik munduko, ez dakit, estatu edo nazio importantenera hango buru izatera. Nik ez dakit, ez dakit, hori nire burutik behintzat guztiz kanpo zegoen. Norbaiti pasatuko ditzaion burutik, honek hartu eta OMS-etik atarako zela, utziko zituela nazioarte erakunde guztiak. Proiekt zelan deitzen da, zuek aipatzen duzuna liburu, proiekt 2025 horrelakoa dazkenean Trumpeko gidaliburua edo politikoa. Bai, hor dago gidaliburu eta hori betetzen ari da, Palantir eta hori guztia betetzen ari da, orduan. Historian zehar 11 adibide dauz, Baina, Peiok aipatzen duena, bere hildoa jarraitzeko, da, orain dela ez dakit, 5-10 urte, ez genituen horrelakoak pentsatzen, eta badago gidaliburu bat edo, arriskua bertan dago, eta Peiok aipatzen duena da, liburuan zergaitia eta bere analisia. Edozein gauza gerta daiteke, ikusi ondoren, edozein gauza gerta daiteke. Hori da, lehenbiziko gauza, bigarrena, aipatu da iparraldeko egoera, egia, iparraldeko egoera nik uste dut oraingoz, iparraldean badela alako zentzu bat direla hor, nik baitut arizkideak, eta hori ikusten dute gainera, eta kontua izan zela borroka bat, ez dakiz nik ez dutela ikusten baten, baina haiek ala ikusten dute, eta hor bada, oraingoz alako aldare bat gauza horietarako. Abestien kontua komplikatuagoa da. Askotan kantatzen ditugu, ohartu gabe zer esaten dugu. Naizta astakeri izugarri izan. Aipatuko dut, gure garaian bazen kantu bat, ez dut aipatuko euskaraz, gaztelaniaz adibidez. Norbaitek hemen zaudeten batzuek igual ezagutzen duzu kantu hori. Me caso mi madre, txikiti, bonita. Bueno, hori, kantu klasiko bat, ni gaur irakurtzen dut letra hori, eta esaten dut, hau, kantatzen genuen, ez ginen ohartzen. Orduan, abesti bali dute gauza askotarako, bat ideologia bat sendotzeko, baina batzuetan nik uste dut hor ditugula euria bazala eta azkara konturatzen. Gertatzen da hori sartzen dela, barruraino sartzen dela, ez? Eta, hori ere hor dago. Baina niretako beste gauzatzuk hori baino, momentu honetan, hori baino garrantzizkoa dira. Inigori erantzun dizkio Jonek, baina badaude hainbat galdera, eta saiatuko naiz bilatzen, edo banan, badibidez, topatzen badut, galdetzen dute, zelan ikusten duzu Peiok, gaur egun adibidez, dagoen egoera Euskal Herriko Unibertsitatean, eta adibidez JKS-ren asuntuarekin, ia topatzen badut. Bitartean botako diot nik galdera bat. Ala, venga. Gero ateratzen dituzu goraizeak eta idatzita daukat hemen, Peio. Eta hau aita moduan egiten dizut. Gazte euskaldun batek, adibidez, ez? 20 urtekoak, bere UNESCO urteak, años de plomo horiek famatuak bizi izan zituenak, zure liburua irakurriko balu, zein izango litzateke bere konpromisorako eramatea nahiko zenuken mezu nagusia? Zure ikuspuntutik. Hori apurbet, dinot, galdera da, edo bideratu da doa,
Batez be, hori, lehen norbaitek idatzi duelako hor, gazteriaren artean edo, badau, multxo bat, multxo batek nortzuk ikusten dutela hor, bastakit, gauza erromantiko bat, ez, violentzian. Beraz, zure liburua irakurtzerakoan, zuri, zer gustatuko litzaizuke mezu moduan bere baitan sartzia edo? Bera, kasualitatez, gaur bertan deitu didaten, nahi dutelako joatea, instituto batera, 16 urteko ikaslea dira, instituto batera frankismoaz hitz egitera. Nahi dutela norbait. Hartu hori bizi izan zuena, eta ezagutu izan zuena, eta orduan, irakaslearekin hizketan erintzela irakasak izan dit. Kuriosoa da, zeren azkeneko urteetan izan da aldaketa bat haundia. Eta etarekin zegoen erromatizismo hori institutu honetan behintzat desagertu da. Nik enekien hori, harritu naiz, esan du. Aldaketa bat oso ondo izan da, konparatu orain dela 8 urtekoak, orain dela 5 urtekoak, eta oraingoekin. Oso diferenteak dira. Haientzat hori ez da ja alako oso kritikoak dira kontu horrekin. Bueno, hori izan da, zer kritikoan neurri batean, nietako sorpresa bat izan da, eta joaten naizenean, aste honetan joango naiz, ikusiko dut jala den edo ez, ja zer kontatzen diaten. Baina dena den, nik zer nahiko nuken, nik nahiko nukena da liburu honek laguntzea, pentsatzen laguntzea, lehenbiziko gauza. Pentsatzen laguntzea, zer hor, datua baino gehiago, bada, hausnarketa bat, eta hori, hausnarketa bat, funtsatua dena, hemen eta kanpoan gertatu diren zenbait kontuetan. Orduan nahiko nuke pentsatzea. Eta bigarrena, nahiko nuke ere pentsatzea, biktimak ez direla zenbaki batzu. Askotan pentsatzen dugu, izan dira 2000 hildako. 2000 hildako hiek, bakoitzak bere historia du. 2000 hildako hiek, ez dut hemen, kanpoan, edo 100 hildako hiek, bakoitzak bere historia du, bere gurasoak dituzte, bere gurasoek bere historia dute, badute familia, badituzte adiskideak, familiak desegin dira. Orduan nik uste dut konturatu behar direla, edo nahi nuke konturatzea, benetan, olako kojunturetan gertatzen diren kontu hauek, ondorio izugarriak uzten dituztela. Eta hori, horretaz erne egon behar dutela. Hori nahiko nuke. Eta gero, han esaten diren beste gauzen gainean, beste zerbait irakurtzen badut ere, hor badutela beste referentzia bat. Baina, pentsaraztea, ni nahi dudana da, pentsaraztea. Hori, gomendatzen dut, 52. atala, horretaz idazten duzu, eta badaude esaldi batzuk, zuk aipatzen duzu adibidez igogailu sozialean nola datu indan, nik azpimarratuta daukadana, demokrazia liberala, zuzenbide estatua eta gizartean egon izatea, baina gauza berik ez da asmatu, nik dakidala. Hirukote hori zaindu behar dugu, babestu, indartu. Eta gero aipatzen duzu gazten autua nolako izan behar den etorkizun arantzeko. Bai. Askotan nik uste dut pentsatzen dugula Trumpen kasua jarriko dut. Kanpokoa da, azken batean, eta denen gainean erori zaigun norbait. Orduan, Trumpen kasua, eta esaten du, baina nola dago hor dago botu bati esker. Guk jartzen ditugu gobernuetan, hor ez dira sartzen ate batetik, guk hautatzen ditugu. Eta gure botuak izugarrizko pisua du. Orduan, nik ez dute botorik eman, ez dute emango, izan daiteke oso, ez da nahi bezala, batzuek horrekin, holako gauzak esanez, badirudi, ez da itxaso aurkitzen dutela berriz ere, baina kontua da, azkenean, dugun sistema, nik ezagutzen duan sistema, hau baino oberik ez dut ezagutzen. Baditu bere urtsune pila bat, baditu zuloz betea dago, nahi duzuena, oberik ez dago. Orduan, hori onarturik, guk dugu erantzukizun haundia, gure boto ematen dugunean, nor doan gora, nor jartzen dugu nor. Zen gero horrek hartzen ditu erabakiak, ikusi Mileirekin gertatzen ari dena orain, adibidez. Orduan, nik uste dut hori dela
kontuan hartu behar dena, eta hori da gazteek benetan kontuan hartu behar duten zerbait. Urrun iruditzen zaie, baina ez, urrun ez, haiena da etorkizuna, ez nirea. Bueno, Hitlerrekin gauza bera gertatu zen, bai. Norekin? Holan izan zen. Hitlerrekin Bai, gauza bera gertatu zala Alemanian. Bai, hori da kontua. Bai. Milei dela eta gure kuadrian argentinar bat dago, eta, bueno, Milei pilpilan zegoenean, galdetzen genion, eta berak esaten zigun. Gentea, hain kokoteraino dago, kirchnerismoaz eta bar, non tipo hau boskatuko duten, ze beste daukate galdu. Eta hori da arriskoa, horregatik ondo dago azpimarratzea zaindu behar dugula. Ez daukate zer galtzeko, ala ez dakite zer daukaten. Bai, hori da. Hori da kasu honetan, diferentzia hori da. Bai, baina Unai, ni ez naiz diferentzia da hori. Bai, Unai, ados nago zurekin. Ni ez naiz aditua Argentinako politikan. Baina pertsona hau ez da bereziki. Baina hemen horrelakoak entzuten dire, hemen. Bai, baina nik ez da... Jendeak esaten du askotan, eta agian ni beste belaunaldikoa izanez, izan leike jendea batez be gazteen artean, horrelako pentsamenduak egotea edo. Baina igual kontua ez da hori. Ez daukate zer galtzen. Beste lerro bat irakurriko dut. Askatasuna aldarrikatzen dute, askatasuna garagardo bat eskatzeko. Hemen garagardoak edatea noizbait debakatu izan balitz bezala. Bai. Asko dute galtzeko, pila bat dute galtzeko. Hori da, kontua, hori da, kontua. Baina jo, amaitu. Nik, unai entzun, nire kuadriako ez da pertsona bat bereziki eskuinekoa, bereziki erradikala, berak ez dut jenteak okoteraino zegoela, pobrea zela, miserian bizi zela, eta zatu zuten, probatu dugu hau, probatuko dugu beste hau. Gero ez dakize galduko duten, baina horretaz ere adiegon behar gara. Oso erreza da, guk hitz egitea, bai, eta demokrazazioa den, baina 20 urteko pertsona batentzat, nire benaldiako pertsona batentzat, krisi bizi dena, ez daukana dirurik, etxe bat erosteko, bere bizitza hipotekatu gabe, pertsona horri zelan esaltzen. Bai, baina Jon, nik ikusten dut gero eta gehiago, nola, populismo horren atzetik izkutatzen dana, beti dala eskuimuturra. Eta peiorekin bat egiten dut, ze jendeak, nik uste dut, jendeak orokorrean biak, izan leike. Baina, gaur egun nola moda martxan dagoela eskuimuturra, eta, peiok esan du, ez? Nola, niri bintzat harrigarria iruditzen jatu hori instituto batean, Frankoz galdetxia eta ez non geratu da Franko. Antxadenez modan jarri da berriro, ez? Edo modan dago, martxan dago. Baina orokorrean nik uste dut gaur egungo gazteen artean edo hori horrelako mezuak entzuten direnean non esaten dute, eske no hay libertad, Espainian entzuten da horrelakoa. Eta nik uste dut kontua dela ez dute estimatzen, ez dute baloratzen daukaten askatasun hori. Ez dutela, eta nik, ja urtea ditut gainean, ez? Baina ez nahi zain zahar, igual peiok, ez dakit nik uste dute ni baino apurtxo bet zaharragoa dela, baina bera jakingo du Frankoren garaian, aber zelako askatasun zegoen, ez zegoen askatasunik, eta harritzen nahuena da hori horrelako mezuak entzutea. Eta zuk esaten dozu Argentinakoa, Jon. Nola izango da tipo bat nor ateratzen da hor motosierra batekin, eta horrelako irudi batekin ja. Joni laguntzeko, kontua da, antropologek askotan esaten dute ezin dugula gure begitatik dana aztertu. Ta gero, badago beste kontu bat, askotan komentatzen duguna. Ni berez, esaten dute ni antropologa naizela baita, baina dinodana da, bai. Baina kasu konkretu bat. Gazteak adibidez, zer dakite Franco edotari buruz. Ez, baina, ni ez naiz aditu bat izan behar jakiteko horrelako irudi batekin etorten den bat nolakoa izango den jakiteko. Baina jonek aipatzen duena da, zuk pentsa azkenean gazte berdin du Argentineko izan dakoa, edo Madrilekoa, edo berdin zaita azkenean, zelan heltzen dira horrelako gauzatara pentsatzeko izan daitekela konponbide bat.
haien bizitza... Populismoaren bitartez, eta horren atzetik kezkatzekoa da, nire ikuspuntutik, Baina entzun lehen. Kezkatzekoa dana da, horren atzetik izkutatzen dana. Hori da kezkatzekoa. Eta peiok esaten dauen moduan edo, jendeak, nik ez dut onartzen nola, jendea ez dala konturatzen zer dagoen horren atzetik. Eta horretarako ezara izan behar kreston aditu bat, ez politikan, ez da, ezer. Azkenian, kontua da, uste dut, estimatzen ez dugula gaur egun daukoguna. Jonek oraindik ez du amaitu bere esaldia, orduan utzi oso bere argudio amaitzen. Entzut, ni bat nator zurekin, eta nik adibidez aurten ikastolan horri buruz hitz egin nuen. Eta esan nuen, orain, adibidez, zabaltzen ari dira bideo pilo bat frankismo idealizatzen dutenak, frankismoa esen horreako izan, eta esan nuen adibidez, ni ezin gonintzen jon deitu, ni Juan izango nintzen, klase hau erderaz izango zen, ez euskaraz, emakume neskak zuek ezingo zenuten lanik egin, zuen aita, esama, aita, edo neba, edo senarraren baimenik gabe, zer esanik ez, homosexuala bazinen, nik hori guztia azaltzen dut, eta oso argi daukat. Baina Argentinako kasuan, nik hori urrun ikusten dut, eta detaile asko galtzen zaizkit. Baina gure lagunak esaten ziguna zen. Gente hain kokoteraino dago kirchnerismoaz, eta kirchnerismoak dirua botatzeaz, eta haien klientelismoaz, eta haien ustelkeriaz, non esan duten, muturreko beste gauzat aukeratuko dugun. Eta Trumpen kasuan, hor, gutxi esaten da, baina Trumpek duela 4 urte, baina boto gutxiago zituen, baina hauteskundeak irabazi ditu alderdi demokratak boto pilo bat galdu zituelako. Eta jente hori sartzen da, teorian jente esan dezagun serioak, hanka barru-barruaino sartzen duelako. Eta hori da nire ustez, peiok esan nahi duena, demokrazia eta bar zaintzarekin. Baina, kontxo, oso erreza da, jentea seinalatzea atxamarrarekin, baina norberak autokritikak egin barik. Ze azkenean zer gertatuka, Frantzian gertatzen dena, Frantzia zergatik daude hain txarto. Urte luzez ez dutelako zaindu gastu publikoa. Eta kistona eza daukate. Eta inorez da usartzen hor eskua sartzera. Eta saiatu zen, Paueko zelan zen, Begu. Eta esan zuen, hemen arazoa da, adin batetik gorakoek, gehiengoa direnek, ez dutela amore eman nahi. Eta kondenatzen ari dira gazteak. Hori batetik eta bestetik. Frantzian hor dago ultraeskuinaren kontrako aliantza bat eta logikoa da. Eta nik babesten dut. Baina atzetik ez dago programa bat. Eta Frantzia blokeatuta dago. Eta ondoriak txarragoak izango dira. Zergatik, normalean ultraeskuina indartzen delako. Edo, Frantzian ultraeskerra, zen Menezoni ere entzune egin behar zaio. Eta hor ere autokritika egin behar da. Eta hori da, azpimarratu nahi duena, eta ados nago zuekin, baina eske eurentzako eta Franco urrun daude, oso desesperatuta daude, eta desesperatuta zaudenean hori ez duzu ikusten, eta desesperatuta zaudenean zuk salbabidaz bat behar duzu, eta hauteskundeak sekta batek bezala agintzen badizu, salbabidaz bat momenturen batean, esan guzu, total, zergatik ez dute egingo. Eta hori da errealitatea. Nik uste dut, hau denak entzun da, badira bi hausnarketa egin beharko genituzkenak. Bat gazteek egin beharko lukete gehiago, nagusiek baina. Eta hausnarketa da, ez izateko konfiantzarik errezeta simpleetan. Arazoak oso komplikatu. Eta horiek ez dute konpoketa simpleri. Lehenbiziko goza. Ez zinetzi, horako hori esaten dutenik, ez zinetzi. Bigarrena guk egin behar dugu. Ja, beste belaunaldi batek. Nik ez dut uste botua Trump eman dioten botu emaile guztiak, edo Abaskali ematen dioten botu emaile guztiak, edo olako figuri Mileiri eman dioten botu emaile guztiak, ez dut uste denak ultraeskuindarra diren. Nik uste dut hor badela zerbait azpian, eta gu ez gara gai, identifikatzeko zer den, zer eragiten duen hori. Nik uste dut hori oso kontua handia izan behar dugula horrekin. Eta ezkara gai, eta gure aurrean ari da gertatzen, ez dugulako hausnarketa serio bat egiten, zer gertatzen da hor, zergatik
gertatzea, jakina badira hauteskunderrak, baina nik ezin du sinetsi denak ultraeskuindarrak direnik, ezin du sinetsi. Horren beste ultraeskuindarra ez dago, orduan, hor zerbait gaizki egin dugulako ari da gertatzen. Zerbait oso gaizki egiten ari garelako. Pixka bat Jonek aipatu duen bidetik. Hori hor ez dakit zein den, hori nola konpontzen den ez dut idarik ere, baina kontuan hartu behar dugula bai. Konponbide ezen daiteke horrelako hausnarketak eta gogoetak plazaratzea. Ez dakitze punturaino galdu indan horrelako eztabaida publikoak eta jendeak azkenean beldurra dauka hitz egiteko. Eta hori izan daiteke arriskutsuena, nire ustez. Bebe. Horietako bat, baina badira faktore gehiago, nahi dut hor hemen berean gertatzen ari den jauzi hau gazte eta adina dugunen artean, hor badira arazo batzuk estrukturalak, oso kontuan hartzekoak, eta nik ez dakit nola hemen politika egiten den gehien ez laurtetarako, bueno, normalean urte baterako, hilabete batzutarako, ez ditugu kontuan hartzen horako gauzak ez. Hemen pensatu harra hemendik 10 urtera, hemendik 15 urtera, bestela konponketa txarra. Ez da raza, ere, Peio, ez da raza, hori. Hakit oso zaila dela. Hakit oso zaila da. Niri, adibidez, El Paisen asko gustatzen zaizkit Estefanía Molinaren gogoetak ultraeskuinaren inguruan, hor esaten du, azkenean sistema demokratikoak utz egin duenez, eguneroko gauzetan, etxe bizitza eta bar, jentea babesten ari dela ultraeskuinan. Hor etxe bizitza aipatzen du askotan, eta gero hor ere esan duguna, eztabaida publikoa galdu da. Borroka ideologikoa ere gero eta urriagoa da, eta hor zuk ez baduzu borroka, eta nik uste hor adibidez, bai Sánchezek, bai Pradalesek, asmatu dute diskurtso batzuekin. Ze lehen gestioan zentratzen ziren alderdi sozialdemokratak, Rajoy oso gestion azalea zen, kudeaketa azalea, eta baina atzean bazirudien ez zegoela ideologia bat. Eta klaro, hori utzik, terren hori utzik usten duzunean beste bat sartzen da. Hasieran sartu zen Podemos, gero sartu zen Ciudadanos, eta gero sartu da Vox. Bueno, Aitzolek hemen galdetzen du, Guillen bat barkatu Peio, Guillen bat publikoari aukera mateko galderak iteko. Zer proposatzen duzu Peio, egunerakotasunean instituzio erakunde alderdidatik ez hasteko eta erroreak ez errepikatzeko? Bueno, nik uste dut hori liburua proposatzen dut. Proposatzen duana inzuzen ere da, ies egitea, atzenduratik, gauzak atzentzetik ies egitea, eta beti gainean izan behar ditugula, eta gure aurrean, gure itzinean izan behar dugula, hemen gertatu dena. Eta nik uste dut hori ezinbestekoa dela, eta hori behin eta berriz azpimarratu behar den zerbait dela, nire ustez. Josean. Yo poco os puedo aportar más de lo que estáis comentando y nada, simplemente si es por esto yo de verdad agradecerte Peyo el trabajo, no solo el trabajo que has hecho ahora con este libro que yo creo que nos va a remover y debiera removernos a todos los sentidos, sino toda tu trayectoria, Peyo. Y te lo quiero decir aquí públicamente, te lo dije en privado, pero te lo digo públicamente. Personas como tú yo creo que dan otra visión y dan otra esperanza o da otro ejemplo, ¿no? No solo desde el último libro, sino toda tu trayectoria desde que te conozco y desde que sé que estás ahí al pie del cañón, pues bueno, con una valentía que desde aquí te quiero agradecer. Y la última es ahí en ese pozo séptico llamado Twitter, que le tengo tanto cariño, como sé que le tienes tú, pero que pues a pesar de todo eso... Cuando le ha presentado John Coldo, le ha elevado a título honorífico eso de hombre, estar sí, José, pero es que lo de Peyo es... Es que cualquiera no aguantáis, yo desde luego... Por eso no quiero decir que estar ahí, hay que estar en todos los sitios donde hay el debate. Y yo me niego a retirarme de ningún lado, ¿no? Y como cuando, bueno, oye, que si estáis en la red de Elon o la red de Elan, me da igual. Es un sitio como este, como cualquier otro, donde podemos expresarnos, porque eso también va a la democracia, ¿no? Cuando estamos hablando de democracia y tanto se nos llena la boca, ¿no? La democracia precisamente es aguantar al que no quieres ni oírlo.
Entonces, cuando tienes a alguien que dice que algo que no te gusta, la democracia es aguantarte y respetar lo que dice, dentro de los parámetros, evidentemente, porque llegamos a la paradoja de Popper de no se puede ser tolerante con el intolerante, que esa es la otra derivada, pero precisamente una de las grandezas que tiene la democracia es esa. Yo creo que esa es un poco la piedra angular, ¿no? Por encima de identidades, que yo creo que esa es la que nos ha de hacer ganar el discurso a largo plazo. Es decir, la democracia, que por desgracia es el camino más tortuoso, el camino más complicado. Lo otro, permitirme el símil del señor de las guerras de las galaxias, ¿no? El ir al lado oscuro es el más fácil, más seductor, más tal, pero a la larga muchísimo más sufrimiento y muchísimo peor. Entonces, esa visión de la democracia como punto fin, como origen de todo, y en el respeto al discrepante, pues yo creo que es donde se tiene que construir las sociedades, y es donde creo que al final eso es lo que tenemos que apostar, más allá de lo que estamos viendo ahora, que son populismos de izquierda y de derecha, cantos de sirena para llevarnos al final a una confrontación. Yo creo que la centralidad se tiene que construir desde la democracia y desde discursos valientes, aunque seamos 1, 2, 3 o 4 el ejército Pancho Villa, que esa es la sensación que tengo en los últimos tiempos. Pero aquí estaremos. Eso es. Y Pello, por supuesto, cuenta con todo, vamos, mi corazón, mi amiñor y mi apoyo y todo lo que aguanta. Ya lo sabes. Qué casco, Muy bien. Bueno, ja ez dakite publikotik prest dauden galdera gehiago egiteko, bestela saiko gara azken txanda egiten amaitzeko. Eta, bueno, egingo dut gero iruzkinetan jarriko dute liburua erosteko, ze batzuk ageri dira prest erosteko, ze interesgarria delakoan, eta batzuk Joseanen hitz hartuta, egongo dira prest gaztelaniaz ere erakurtzeko, eta espero dugu Jonek aipatzen duen bezalaxe ere, frantsesez aukera izateak. Zenik uste dut beharrezkoa dela horrelako hausnarketak, naiz eta gogorrak izan, baina beharrezkoak dira pentsatzeko, eta gehien bat hori, pentsatzeko eta astura ez... Hori egia da, Jonek botatakoa horri iparraldeko ikuspundu hori mantentzen da hori horrelako gauza erromantiko bat, baina ez bakarrik iparraldean, atxerrian be. Bai. Atxerriko kolektibitatearekin hitz egiten dozun bakoitzean, konturatzen zara horrelako pentsamendua jarraitzen da bezala horre euren artian edo. Alde batetik gero bebai bildu eta sorturen munduko jendea gero eta, interesatuta dauz horrelako ikuspuntuak mantentzeko edo mantentzean, ez? Baina beharrezkoa da, eta kontuan hartu behar dugu bai, gure aberriko hizkuntzetan horrelako erreflexioak eta horrelako gogoetak sustatzeko beharrezkoa dela, bebai Jonek botatakoa, ez? Frantseseraz bebai idaztea. Así que nire laguntza zozeukiko, Peio, frantsesez tutik ez, baina bai animatzen zaitut bai idaztea, ze beharrezkoa dela, pentsatzen dondik be bai. Así que animo, eta lehen hasi esan dodan moduan, placer bat izan da, zu hemen eukitza, eta gustoz irakorriko dut liburua. Nire esker. Gainera. Benetan, bihotzez. Jon, zeo zer amaitzeko, azken galdera, azken txampa? Egia esan, nik uste nahiko hitz egin duela gaur. Batzuetan kostatzen zera pura sintetizatzea. Oharrak hartzen ditut, orduan joaten naiz apuntatzen eta gero voltatzen. Eskerrik asko tortzagaitik, oso itxura nauka liburuak, nik ere irakurriko dut. Segun nik udan, denbora gehiago kadalako. Gainera nik uste dut, aipatu duzu Primo Leviren trilogia, eta nik uste dut liburuetatik aterako dira beste irakurketa batzuk interesgarriak direnak. Nik, ez dakit gomendioen tartea den edo gero den, ekarri dut liburu bat. Hiru liburuen artean egonez, lehenengoa zen Primo Leviren lehenengo partea, hau gizon bat bazen.
Bigarrena zen, Txar momentu batei, Jon, dagien bat peiok jakiteko, normalean saio amaitzerakoan egiten duguna da, proposatzea edo liburuak, edo filmeak, edo teseiak. Zuk gehitu dituzu ere, musika, abestiak, Bob Dylan, Xavier Lete, eta horrelakoak. Orduan, Jonek nahi du oraintxe bertan proposatzea. Bai, eta gero, Oragonez bilibururen artean bata da Rudolf Hessenen Memoriak, Bai. oso interesgarriak direnak, benetan, ikusteko zelakoa den olako hiltzaile bat. Bai. Ze tipo arrunta zirudien, ez oso inteligente gainera. Eta gero, okeratu dana da hau, Euskal Herrira lotutakoa, ni ustez da, gutxetzi den Euskal idazle bat Jokin Muñoz, ez da ditut ikusten. Ez da ikusten, Bai. Zeraren bidea. Vale. Bai. Hasiera da, protagonistaren semea hilda eskuartean bomba bat zukanen eta gokidea zelako, ama garbitzailea da, klase basukoa, eta gizon baten etxea garbitzeko eskaintzen diote, baina oso gizon berezia da, isila, eta oso ondo dago. Eta Jokin Muñozek asko idatzi du gai honen gainean, eta joaten zaretenean ere oso ondo dago, eta gero badauka besteat ez dut goratzen izena, igual zuk pello goratzen duzu, eta kide baten larruan sartzen da tiroketa batean. Bai, izenetako desastre bat naiz. Baina Jokine baitu oso gauza batzuk gutxiago aipatzen direnak, atera zuen artikulu bat oso interesantea ere orain dela, ez dakit, bizpahiru urte izango zen, Onindia Fundazioan ere, hori oso ona da hemengo egoera ikusteko. Batez ere hemengo egoera idazleen egoera da ikusteko. Oso, baina nahi zorritzen ez. Izen buruaz ez. Egian aipatzen dut, liburu, gaztelaniazkoan aipatzen dut. Bai. Eta amaitzeko dokumental bat Etxeberriatik Etxeberriara. Oiartzungo violentzia politikari buruzkoa. Eta gal frankismoa dena sartzen da. Egia da, torturen kuaderno urdina egin zuen berbera, ez du goratzen izena, Ander Iriarte uste dut, oso ondo dago. Bai bata, bai beste, Etxeberriara? Nola esan duzu? Etxeberriara, baina bat idatziz gaztelaniaz, eta beste euskaraz. Etxeberria, Rufi Etxeberria gaitik, eta okerrez banago, eta Etxeberria, etak hil zuelako oiartzungo alkate batengatik bera ere Etxeberria zelako. Bale. Jon, eta ze plataformetan dago, edo? Filminen egon behar da. Vale. Filminen. Barroko txatetik, nahi gauza pasatuko dizuet. Bai, edo bestela gero jarriko dut irazkuinetan, gehitzeko bai peioren liburua, eta baita zuke proposatzen dituzten proposamenak. Josean, Unai? Neri eskatu didate oin botatzeko azkenengo galdera. Azkarra, Azkarra da, baina pribatuz bidali didate eta, aprobetxatuko dut. Bestela utxiko dugu beste egun baterako, baina hemen ja nola dagoenez, A ber, galdentzen dizute pribatuz, Peio. Euskaldun munduaren arrotasuna, Alberto, antxadenez aurkezpen bat dago YouTubeen edo, zure liburukoa, eta Alberto López Basagurenek aurkezpenean dio Euskararen mundua, denbora luzez gehien bat arrotz izan dela, zuk planteatzen duzun ikuspegitik barbariarekiko, ez? Eta, galdetzen dizute, zergatik uste duzu sortu zela distantzia hori, edo empatia kritikoaren falta hori hizkuntza komunitatearen barruan bertan. Alberto aurkeztu... Galdera gogorra, Galdera gogorra. Bai, baina ez dakit. Alberto hori aurkeztu zuen liburua Bilbon, eta, ni baina hobeki ezagutzen duzen, esan zidan, 3 aldiz edo irakurri zuela, eta orduan ja, erintzen oroitzen zenbait gauza, han esan zuen, ez? Baina, distantzia hori edo, esango nuke, azken batean ideologia kontua da. Nork hitz egiten du sektoretan, nork hitz egiten du euskaraz gehiago. Euskara gehiago erabiltzen dute, batez ere, ezker abertzalekoak. Hori da, portzentaietan edo egunerokotasunan hori ala da.
Eta orduan normala da, ala baldin bada, haiek sortzen duten literatura ere holako izatea. Gertatzen dena da, beste norbaitek sortu nahi baldin badu zerbait, nola esango nuke nik, ortodoxia horren barnean ez dagoena, arazoak izango ditu. Nik baditut arazoak liburu honekin, nire iztiat elkarrizketarik egin, Euskaraz idazten den egunkarian ez diat elkarrizketarik egin. Bat nator zurekin, apropos galdetu dizu gainera. Eta eztabaida hori euki gendun orain dela gitzi, eta bat nator zurekin. Baina hori bai gure errua gaitxik da, bai. Beste ikuspuntu bat daukatenok, utzi diegulako esparru hori. Bai, izango dira, faktore asko izango dira, baina hori da errealitate bat. Orduan, errealitate horren ondorio naturaletako bat, hau da. Eta orduan, jakin, aurlako zerbait ateratzen denean, bi bide, behira, aurlako liburu bat ateratzen denean, hain heterodoxoa alderretatik, hain heterodoxoa bi bide daude. Edo, ez du daipatzen, ez existitzen, hau da, atzentzen duzu liburua, edo, bestela eskandaloa sortzen da. Bistan da, zer gertatu den liburu honekin, zer ari den gertatzen. Baina, Agian gazteleraz publikatzerakoan horrelako... Esango dizut, adizkide batek esan zidana, liburua irakurri zuen argitaratu horretik, eta esan zidan, liburu hau ez da salduko, pello. Jendeak gutxi irakurtzen du, eta holakorik ez du irakurri nahi. Biziko gauza. Gaztelania zateratzen baduzu, gehiago salduko da. Eta orduan, euskaraz ere gehiago salduko da. Bai, torre, zure lagunarekin nolan izango da. Hori zen, eta gogoan dut nola esan zidan hori, ez? Ni nahi zarritzen, nuen espero badakit nola den kontua, orduan ez da. Nahi zarritzen, baina nik uste dut, eta liburuan ere esaten dut, hori nire behar psikologikoan, nire behar ideologikoan, nire behar gizatasunan aldik behar nuela olako zerbait kontatu. Eta utzi kontatua, gutxienez, nire bilobek aipatzen ditut izenakor liburuan. Bai, atarian. Bai, esan dezatela, bueno, denek ez zuten berdin pensatzen. Batek, bazen hor zororen bat, beste modu batera pensatzen zuena. Nire itatxi. Beinatete ibon, ez da? Eskertzekoa da zure liburua, hausnarketa egiteko, eta nik uste dute jarraitu behar dugola horrelako osnaketak egiten, gogoetak naiz da gorrak izan. Eskertzekoa da ere Peio gure artean, gure podcast txiki honetan egoteagaitik, zabaltzeko eta gure artean solasaldi txiki honetan perpizteko, eta gonbitea duzu, hurrengo baten, ona bueltatzeko, eta espero dutzuk ere eroso egotea gure artean, zen nahiko interesgarri izan da, eta maik aldiz eskertzekoa. Ni oso eroso egon naiz, eta eskerrik asko zuei, benetan. Eskertzen dizuet, aukera ematea, eta hemen egon izan horren arte. Oso ondo, eskerrik asko. Eta gaur ez dugu orduan proposamen gehiagorik egingo, eta honekin amaituko dugu. Eta espero, segurazki, iruzkin gehiago egongo dira emanaldi hau eta gero, eta, bueno, aipatatu dakoa. Jonek proposatatuko esteka jarriko ditut, eta nola ez, zure liburu eskuratzeko, behintzat euskaraz, edo norki irakurtzeko. Eskerrik asko Peio, eskerrik asko lagunak, eta datorren astean bueltatuko gara. Aio! Eskerrik asko.